Ongi etorria ematen. Zen etxe berri hau izango da Zientzia eta Teknologia Fakultatea, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultatea. Leheno begiratzen egon naiz eta orain ere begiratzen nago, eta normala dan bezala aurpegi berri asko ikusten ditut. Eta batzuetan ilusioa, baita ere gehienetan jakinmina, baino ia guztietan urduritasun apur bat ere ikusi egiten dut. Eta hori normala da, zeren gaur egun berezia da. Zuen bizitzaren zati bat itxi egin duzute, selektibitatea bukatu da, lehendabiziko hezkuntza bukatu egin da, eta orain zuen aurrean leiho edo sekulako leiho esango nuke, sekulako leihoa zabaldu egin da. Baina lasai, gu hemen gaude, fakultate honetako bai irakasleak, bai administrazio eta zerbitzuetako langileak, danak zuek laguntzeko egongo gara, sekulako leiho horretara, ondo hurbil zaitezten. Eta esan beharra daukat, aparteko fakultatea aukeratu duzutela zuen ikasketak egiteko. Zergatik esaten dut hori? Nik ez dut uste hau baino leku liluragarriagorik dagoenik ikasketak egiteko. Zeren hemen ikertzen dugu txikienetatik handienetara ere. Hau da, ikertzen dugu, partikula azpiatomikoak, bizitzaren kodea, edo ikertzen dugu, esplorazio espaziala, edo, momentu honetan, lurraren, iraunkortasuna ere aztertzen da. Horrek esan nahi du, hemen egongo zaretela eta gure babesean saiatuko garela zuek ondo egin dezazuen aurrera. Eta esan behar dut, fakultate honetako laborategietan etorkizuna idatzi egiten dela. Etorkizuna idatzi egiten dela. Eta hemendik aurrera zuek izango zarete, zuetariko askok izango zarete etorkizun horren autoreak. Zientzia hitza latinetik dator, zientzia hitzaretik, eta horrek esan nahi du ezagutza. Teknologia berriz, tekne grezierazko hitzetik dator, eta horrek esan nahi du artea edo ofizioa. Eta zuek hori egingo duzute hemen. Ezagutza sortzeko artea eta ofizio ikasi. Berriro esango dut, ezagutza sortzeko artea eta ofizio ikasi egingo duzute. Eta ez zarete mugatuta egongo formulak buruz ikastera, ahal dan gutxienak izatea saiatuko gara. Baino hemen pentsatzen ikastera zatozte. Kuestionatzera, esperimentatzera, okertzera ere bai. Zenbaitetan okertuko zarete eta okertzea ondo dago, baino horren ondoren, zuzentzen saiatzera. Hor guzti horretara zatozte. Y os quiero, voy a dar en estos momentos, pasando al castellano, tres consejos muy pequeños antes de empezar con el acto. En primer lugar, sed curiosos. El primer consejo es que seáis curiosos, que yo creo que ya sois curiosos por haber venido a esta facultad, porque la curiosidad es el motor de la ciencia. No os tenéis que conformar con lo que ponga el libro, con lo que os diga el profesor. Tenéis que preguntar siempre el por qué y el cómo. Y preguntarle al profesor qué investigación es la que está haciendo, ¿no? O ir a los laboratorios de investigación para enteraros de las cosas que están ocurriendo también en la generación del conocimiento. El segundo consejo que os quiero dar es que seáis colaborativos, que colaboréis, que no compitáis. Y cuando digo esto, estoy diciendo que aquí no venimos a rivalizar, aquí no venís a rivalizar. Sois compañeros, no adversarios. Vuelvo a decir, sois compañeros, no adversarios. Estoy seguro que apoyándoos unos a otros en el conocimiento, en el aprendizaje será muy bueno para todos vosotros y estoy seguro que haréis amistades que os durarán a lo largo de toda la vida. Y el tercer punto, y que yo creo que también es muy importante, es que forméis parte de la facultad, de la universidad. Porque la universidad es mucho más que ir a clases. La universidad es deporte, es cultura, son asociaciones estudiantiles, son cafés interminables sobre temas variados en la cafetería del propio campus en este caso. Entonces, yo creo que es importante que no vengáis y os vayáis a casa directamente, sino que viváis la universidad. También sé que este es vuestro primer año, y vuestro primer año siempre es duro. Es duro porque hay un cambio brutal. Se ha abierto, como he dicho, una nueva ventana, una grande ventana, una gran ventana. El ritmo de cambio es grande, las exigencias son superiores, la autonomía de cada uno de vosotros también va a ser bastante más grande. Pero vuelvo a deciros que no estáis solos y que desde vuestros tutores y tutoras, desde el personal de secretaría hasta todo el profesorado, están para ayudaros y siempre tenemos la puerta abierta para ayudaros en todos los casos. Sois la generación que os vais a enfrentar a unos retos grandísimos de esta humanidad, como el cambio climático, la transición energética, la inteligencia artificial, la medicina personalidad y un largo etcétera. Y evidentemente necesitamos formar y necesitamos vuestro talento, vuestra energía y vuestra fresca perspectiva para resolver estos problemas. Estoy absolutamente convencido de que dentro de unos cuantos años, cuando miréis para atrás y miréis a estos años en la facultad, estaréis diciendo que fue una época enriquecedora y transformadora. Espero de vuestras vidas, espero que así sea. Así que disfrutad el viaje y aprovechar cada día de este viaje. Ongi etorriak eta zorionak. Y ahora le voy a dar la palabra, edo hitza emango diot, Gabrieli, hau da, fakultateko ikasleen dekano ordeari, fakultateko xehetasunak eta nondik norako desberdinak azal ditzan. Mesedez, Gabriel, zurea da hitza. Eskerrik asko, Fernando. Egun on guztioi, ongi etorri. Eta nik kontu formal batzuei buruz hitz egingo dut. Hitzaldia elebiduna izango da. Buenos días a todos y a todas. Yo voy a hablar más en concreto sobre algunos aspectos formales y algunos consejos de cara a la vida en la facultad, a cuestiones más prácticas. En cualquier momento podéis hacer preguntas, ¿vale? Alzad la mano y edozein momentutan motz dezakezue hitzaldia, bale? Altxatu eskua eta egin galdera. Barkatu, lehenik eta behin, gure eraikina ezagutzen duzue, hemen gaude fakultateko paraninfoan, hau da eraikina, eta fakultateko informazio osoa badago eskuragarri gure webgunean, bale? Hemen dago esteka eta gero hitzaldia zintzilikatuko dugu, beraz, eskuragarri egongo da. Bale. Zer egiten dugu fakultatean? Zientzia eta teknologia fakultatea gara, beraz, oinarrizko 5 zientziak irakasten dira. Biologia, matematika, fisika, geologia eta kimikako graduak irakasten dira, oinarrizko 5 zientziak. Horretaz aparte, gizartearen garapenagatik, biokimika eta biologia molekularreko gradua eta bioteknologiako graduak irakasten dira, biologiarekin harreman estua duten graduak, ingenieritza kimikoko gradua ere, hasi ginen irakasten, orain dela urte batzuk, eta fisikarekin harreman estua duen ingenieritza elektronikoa ere irakasten da, eta horregatik badaukagu ere, gradu bikoitza egiteko aukera. Horretaz aparte, orokorki gutxi gora behera urtero sartzen dira 600 ikasle berriak. Eta irakasgai batzuetan, egongo zarete beste gradu batzuetako ikasleekin. Orduan, hartu aukera hori, harremanak sortzeko. Zuek hemen 4 urte edo 5 urte egongo zarete, orduan horrelako erlazioak, gomendagarriak dira eta aberasgarriak izango dira. Zer gehiago? Kasu pare batean, Irakasgai asko amankomunean daude bi graduen artean, adibidez biokimika eta bioteknologiako graduetan. Orduan, aukera izango duzue gradu batetik bestera pasatzeko denbora asko galdu gabe. Aukera hori existitzen da ere fisika eta ingeniaritza elektronikoko graduetarako. Bai, posible da hori, gradu batetik bestera pasatzea, traslado baten bidez, baina kontuan izan, plazen kopurua horretarako mugatu izango da. 10% baino ez izango da. Horrek esan nahi du, biokimika, bioteknologia eta ingeniaritza elektronikoko graduetarako bakarrik 4 plaza egongo dira eskuragarri trasladoen bidez aldaketa egiteko, eta fisikaren kasuan 7 plaza. Laburpentxo bat, un breve resumen en castellano. Se imparten los grados en las 5 ciencias fundamentales, biología, matemática, física, geología y química, y debido al desarrollo de la sociedad, hace algunos años se comenzaron a impartir los grados en bioquímica y biología molecular y en biotecnología en relación con la rama fundamental de biología, en relación con la química, el grado en ingeniería química, y tenemos un grado en ingeniería electrónica que tiene una estrecha relación con nuestro grado en física, y por eso tenemos el doble grado en física e ingeniería electrónica. Además de eso, existen lo que nosotros denominamos dos pasarelas entre dos pares de grados. En bioquímica, el grado en bioquímica y el grado en biotecnología hay muchas asignaturas que son en común, entonces sería posible pasar de un grado a otro sin perder demasiado tiempo. Lo mismo o algo similar ocurre con física e ingeniería electrónica. Esto es posible a través de una solicitud de traslado, pero tened en cuenta que eso se puede llevar a cabo, pero hay un número de plazas limitado para hacer ese cambio, a través de traslados, ¿vale? ¿Cómo se estructuran, nolakoa den, graduen egitura? 240 kreditu gainditu beharko dituzue gradua bukatzeko. Kreditu bakoitzeko egongo zarete, 10 ordu aurrez aurre fakultatean, laborategietan, eskoletan, eta abar. Eta horretaz aparte, kreditu bakoitzeko 15 ordu lan egin beharko duzue zuen kabuz, bale? Gutxi gora behera 4 urte hartuko duzue gradua bukatzeko, hau da plana. Urtero, 60 kreditu berriak matrikulatu ahal izango dituzue, eta gehien jota, 90 kreditu matrikulatu, ahal dira. Irakasgaiak urte osokoak izan daitezke, ala lau hilekokoak, eta batzuk dira nahitaezkoak eta beste batzuk hautazkoak, bale? Gradu bikoitzaren kasuan, 300 kreditu egin beharko dute ikasleek, eta horretarako, gutxi gora behera 5 urte, beharko duzue. La estructura de los grados, es muy simple, en todos los casos es de 240 créditos para nuestros grados, por cada crédito tendréis, 10 horas presenciales y a las que tendréis que sumar otras 15 horas de trabajo por vuestra cuenta. Más o menos a la semana, tendréis que dedicar unas 40 horas para, asegurar, o aumentar las posibilidades de éxito. El número de créditos nuevos que se pueden matricular anualmente es, de 60 y como máximo podréis, matricular 90 créditos, en un curso. Hay asignaturas anuales y otras que son cuatrimestrales, y algunas son obligatorias y otras en los últimos cursos, son optativas en las que podréis elegir, a qué rama de un determinado grado os, querréis dedicar o queréis profundizar los conocimientos. Iraunkortasun arauei dagokienez, lehenengo ikasturtean gutxienez, kredituen 15% gainditu beharko duzue. Hau da, 9 kreditu gutxienez. Bigarren ikasturtean, 30% izan behar da. Baina kontuz, izan behar da lehenengo mailako irakasgaien kredituen 30%, bale? Horrek esan nahi du 18 kreditu, baina 18 kreditu horiek lehenengo mailako irakasgaiei dagozkie. Irakasgai bakoitzeko 6 deialdi izango dituzue, irakasgaia gainditzeko. Hori nahikoa ez bada, badago salbuespenezko deialdi bat, baina horretarako eskari bat egin beharko duzue diozue errektoreari. Gradua bukatzeko badago muga bat, 6 urte izango duzue, gradua bukatzeko. Eta espero dugu zuek ez duzue hori <laughs> erabiliko. Si por gaixotasunagatik edo egoera berezi batengatik arazoak izaten badituzue, posible da dekanoari eskatzea urte gehigarri bat, zazpigarren urte bat gradua bukatzeko. Kasuz kasu aztertzen dira kasu horiek. Las condiciones de permanencia en castellano es aprobar el 15% de los créditos en el primer curso, 9 créditos. En el segundo año, al menos 30 créditos de las asignaturas del primer curso. Por cada asignatura tendréis 6 convocatorias y para terminar el grado tendréis la posibilidad de utilizar 6 años. En casos extremos, se puede hacer una solicitud al decano para hacer un séptimo año adicional. Gradu bikoitzaren kasuan, baldintzak pixka bat zorrotzagoak dira, gutxienez urtero 36 kreditu gainditu behar dira, irakasgai bakoitzeko, egoera berdina da, 6 deialdi izango duzue irakasgaia gainditzeko, eta 7 urte egon zaitezkete matrikulatuta gradu bikoitzean, ¿vale? En el doble grado, como es una situación, un grado especial, las condiciones de permanencia son algo más estrictas. Tendríais que aprobar al menos 36 créditos por año y las condiciones de convocatoria son las mismas que para los grados. Y para terminar el doble grado, tendréis la posibilidad de utilizar 7 años. Non gaude? Hemen gaude fakultateko paraninfoan, bazter honetan dago kokatuta, eta hau da, zero solairuko planoa. Zuek egongo zarete, neurri handi batean A eta B eraikinetan, non gelak eta laborategiak dauden, eta fakultateko H-ko partean daude, ikerkuntzarako laborategiak eta irakaslegoaren bulegoak. Hemen ondoan dago kimikako sarrera, eskuinean, gero, erdiko partean dago sarrera nagusia, eta ezkerreko partean dago guk deitzen dugun matematikako sarrera, zeren eta atzeko partean daude matematikariak. Bale? Horretaz aparte, badago esteka bat non bisita virtual bat egin dezakezue. Nahi baduzue, jotzen baduzue esteka honetan, solairu ezberdinetan ikusiko dituzue eta era hurbilago batetik ikusiko duzue non kokatzen diren bulegoak edo, horretaz aparte, gela bakoitza izango du zenbaki bat, lehenengoa izango da solairoa eta ondokoa izango da gelaren zenbaki berezia, ¿vale? Este es el plano de la planta baja de la facultad. Vosotros y vosotras estaréis, en la mayoría de los casos, en los edificios A y B, donde se encuentran las aulas y los laboratorios, y en la parte de atrás acudiréis a la hora de consultar con el profesorado en las tutorías, etcétera. Este es el enlace a una visita virtual en la que podéis tener un mayor detalle del edificio de la facultad. Segurtasuna garrantzitsua da. Bai, fakultate osoan zehar ikusiko dituzue horrelako karteltxoak, oso garrantzitsuak dira, larrialdi bat gertatzen denean, jarraitu beharko duzue non dago ateratzeko bidea, bale? Orduan errespetatu hori eta oso garrantzitsua izan daiteke. Existe un plan de evacuación de la facultad para caso de emergencia. Lo que tendríais que hacer en un caso como este sería seguir las indicaciones de los puntos de reunión, ¿vale? En la parte de atrás se encuentra en el Vial Sur, en la parte de atrás de la facultad, y para los otros casos es en la Vía Apia, aquí enfrente de la facultad, o en la Vía Julia existe otro punto de reunión, que es la calle que cruza por esta zona, justo entre los edificios B, E y C D. Bien, pasemos a información ya más útil o más práctica para vosotros y vosotras. En la web de la facultad existe un banner a la izquierda donde hay información práctica y a través de ella podréis acceder a lo que son los calendarios, horarios, etcétera. Si clicáis en el banner de la izquierda, vais a acceder a una página como la que se muestra aquí y en este enlace accederéis a lo que son los horarios, el calendario de exámenes y el calendario escolar. En el caso del calendario escolar, al clicar allí, veréis todo el calendario descrito en texto y a su vez podréis bajaros lo que es un PDF como el que se muestra aquí. Están separados el primer cuatrimestre y el segundo cuatrimestre y hay un código de colores. Simplemente los días marcados en azul van a ser días lectivos, los que están en rojo son los festivos y los marcados en morado son algunos puentes, que son días de trabajo, pero en principio no son lectivos, no hay clases ni laboratorios. Es importante que tengáis en cuenta la organización del tiempo a lo largo de ambos cuatrimestres, sobre todo en periodo de exámenes. Tendréis un periodo de exámenes en enero, al finalizar el primer cuatrimestre, desde el 8 al 23 de enero vais a tener la primera convocatoria ordinaria y después entre mayo y julio tendréis la convocatoria ordinaria y la extraordinaria. Del 20 de mayo al 9 de junio está la convocatoria ordinaria y del 17 de julio al 3 de julio la convocatoria extraordinaria. Los días estos marcados en morado no hay clase y son días de estudio. Euskaraz beharrezkoa da itzulpena, egutegia dago eskuragarri gure webgunean, hemen dago banner bat informazio erabilgarriarekin, sakatzen baduzue hor, ailegatuko zarete horrelako web orrira, egutegian sakatzen baduzue, ailegatuko zarete horrelako PDF batera, eta hor dago deskribatuta nola banatzen diren eskola egunak. Urdinez markatuta daudena dira eskola egunak, gorriz jaiegunak eta moreaz daude markatuta zubiak, ikasteko erabiltzen diren egunak. Garrantzitsua da, ondo antolatzea denbora, batez ere azterketen egunetan, urtarrileko deialdian, laranjaz markatuta egunetan egingo da, eta maiatza eta uztailaren artean egingo dira ohiko deialdiko azterketak eta ez ohikoak. Ohikoak maiatzaren 20tik ekainaren 9ra eta ez ohiko deialdiko azterketak ekainaren 17tik uztailaren 3ra. Gero, ahora pasamos a los horarios, al jeroglífico de los horarios. Para acceder a los horarios, vais a llegar a una página como la que se muestra aquí. Tendréis que elegir la posibilidad de visualizar el horario anual o el horario semanal. En el caso de utilizar el horario anual, tendréis que elegir el cuatrimestre, el primero o el segundo, o el curso completo, el grado, y llegaréis a un PDF como el que se muestra aquí. Sí, parece que es un puzzle, tranquilos, de a poco vamos a intentar descifrar los códigos y si tenéis alguna duda, preguntar ahora, o que va a servir para todos y todas, y si no, lo preguntáis después. Aquí, ¿qué aparece? Bueno, es de un curso pasado, pero sigue siendo el formato el mismo. Aparece el grado, obviamente, lo habréis elegido, el curso y el grupo al que pertenecéis. Grupo en castellano son grupo 1 o 2, en euskera son grupos 31 o 32. Existe también grupos en inglés, algo que se me olvidó decir. Las asignaturas se imparten, las obligatorias, todas en inglés y en castellano y en euskera, se me olvidó comentarlo, y algunas en inglés. Y en el caso de las optativas puede variar dependiendo de los grados. Evidentemente aparecerá el cuatrimestre que habéis elegido y pasemos a analizar lo que es cada una de las líneas. Comenzando, por ejemplo, para este grado en geología, para el primer curso, el grupo de castellano, en la primera hora del lunes, por ejemplo, va a tener clases de teoría de física, entre paréntesis aparece la modalidad de la clase, puede ser de teoría, de grupos de aula, de grupos de ordenador, de grupos de laboratorio, seminarios, etcétera. Entre corchetes aparecen las semanas, si os acordáis, a ver aquí aparecen en gris, estas son las semanas de nuestro calendario académico, que son las mismas que aparecen en el horario. Entonces, aquí entre corchetes aparecen la semana 1 a la 10, en la semana 11 no va a haber clases el lunes, y de la semana 12 a la 14 en el aula 1, 5. Entre el signo mayor y menor aparece el aula. Para el martes, de una manera similar, vemos que aparece otro código, la asignatura bio. Para cada una de las asignaturas hay un acrónimo en la parte de abajo del PDF, donde está el acrónimo, el código de la asignatura, el nombre y el profesorado involucrado en la misma. En el caso de biología es una clase teórica ese martes a esa primera hora, en el aula 1.5 también, la semana 10. Y las semanas 12 a la 15 va a haber un seminario de física en el mismo aula y aparece un código entre llaves 1/3. ¿Qué significa eso? Que la primera de 3 semanas va a haber una clase entre esta semana. Tenemos la semana 12, 13, 14 y 15. Es la primera de cada 3. Entonces quiere decir que vais a tener clase la semana 12 y la semana 15. ¿Vale? Hay días que va a ser un poco más complicado el horario, por ejemplo, ese miércoles en tercera hora, donde se ve que hay para diferentes semanas diferentes asignaturas en diferentes aulas. Simplemente tendréis que seguir la explicación del código anterior. El horario anual tiene algunas ventajas y algunas desventajas. La ventaja es que está toda la información compactada de todo el cuatrimestre. La desventaja es muy cargado. Para eso tenemos la posibilidad de acudir al horario semanal. Esto es simplemente para mostrar la parte de abajo un poco más clara, donde aparecen el acrónimo, el código, la asignatura y el profesorado. En el caso del horario semanal, obviamente tendréis que clicar en este link y accederéis a una pantalla como esta, en la que obviamente elegiréis el grado, la semana específica de la que queréis el horario, el grupo, el curso, etcétera, y llegaréis a algo que se ve así. Es mucho más claro y más simplificado, pero evidentemente hay mucha menos información, es solo la información correspondiente a dicha semana. Aparece la asignatura, la modalidad de la docencia y el aula entre signo mayor y menor, ¿vale? Beharrezkoa da itzulpena euskaraz? Laburpentxo bat egingo dut, bestela. Ordutegia lortzeko, sakatu beharko duzue esteka honetan, ailegatuko zaret, barkatu. Zergatik? Bai, sakatu beharko duzue, lauhilekoa eta gradua, eta horrelako PDF batera ailegatuko zarete, eta hor agertuko da gradua, kurtsoa eta taldea, euskarazko taldea izango da 31 edo 32, lauhilekoa eta lehenengo lerroa, edo lehenengo ordua, kontuan hartzen badugu, astelehen horretan izango duzue fisikako eskola bat, teoriako izango da, parentesi artean agertzen da irakaskuntzaren mota, teoria, gelako ariketak, laborategiak edo mintegiak. Gero, kortxeten artean agertzen dira, asteak. Adibidez, fisikako eskola hori emango da lehenengo astetik 10garrenera eta gero 12garren astetik, 14garrenera. Non? Hemen azken zenbaki honetan agertzen da gela. Pixka bat konplikatuagoa izan daiteke agertzen den informazioa, kasu horretan irakasle asko emango dira lauhilekoan zehar, beti kortxeten artean agertuko dira, asteak eta azken zenbakian, gela, bale? Eta beheko partean agertzen dira, irakasgaien izenak edo akronimoak, kodea, izena eta irakasleak, bale? Zailagoa bada urte osoko ordutegia erabiltzea, beste aukera bat dago, asteko ordutegia erabiltzea da. Eta horretarako finkatu beharko duzue, nahi duzuen astea eta horrelako, orri simplifikatuago batera ailegatuko zarete, non agertzen diren, noski aste honetan emango diren, eskolak. Irakasgaiak, mota eta azken zenbakian gelak, bale? Los exámenes. Hay dos tipos de convocatoria, la convocatoria ordinaria y la extraordinaria. La convocatoria ordinaria de las asignaturas cuatrimestrales del primer cuatrimestre será del 8 de enero del 2026 al 23 de enero del 2026. Y la convocatoria ordinaria de las asignaturas anuales y de las del segundo cuatrimestre será del 20 de mayo del 2026 al 9 de junio del 2026. Además de eso, tendréis la convocatoria extraordinaria que se llevará a cabo del 17 de junio del 2026 al 3 de julio del 2026. Ohiko deialdia eta ez ohiko deialdia izango dituzue. Ohiko deialdiko epeak, urtarrilaren 8tik, 13ra, izango da lehenengo lauhilekoko irakasgaietarako eta, bigarren lauhilekoko eta urte osoko ikasgaietarako, maiatzaren 20tik, ekainaren 9ra. Eta gero izango duzue ez ohiko deialdia, ekainaren 17tik, uztailaren, 3ra. Non eta noiz egingo diren azterketak ere argitaratuta dago, azterketen, estekan sakatzen baduzue, ailegatuko zarete horrelako orrialde batera, eta, hartu beharko duzue, kurtsoa noski, deialdia eta zuen gradua, eta horrelako webgune batera, edo PDF batera, ailegatuko zarete, kasu horretan bioteknologiako graduko, azterketen, egutegia da, eta ordutegia ere. Eta, maila ezberdinetako, koloreak ditugu, edo lerroak, eta hor agertzen dira egun bakoitzean, noiz egingo diren irakasgai ezberdinetako azterketak. Adibidez, urtarrilaren 8an egingo da jariakinen edo fluidoen mekanikaren azterketa, arratsaldez, bale? Hau da, bigarren kurtsoko irakasgai bat, bale? Laugarren kurtsoko IDK irakasgaia egingo da egun berean, baina goizez, bale? Hemen agertzen den G eta M goizez mañana edo arratsaldea tarde, bale? Esan nahi du. Eta beste horren beste gertatuko da, irakasgai guztiekin, kurtso, ezberdinetan, bale? Este es el calendario de exámenes para el grado en biotecnología. En la página anterior, tendréis que elegir obviamente el curso, la convocatoria en la que estéis y el grado al que pertenecéis, y obtendréis un PDF como el que se muestra aquí, en la que se indicará con un código de colores el curso al que pertenece la asignatura, el nombre de la asignatura aparece en una lista debajo y se marca si va a ser en turno tarde o en turno mañana. Eta zerbait ahaztu zait aipatzea. Abajo los números que aparecen aquí son las aulas en las que se llevarán a cabo los exámenes, ¿vale? Vale, suposatzen dut zuek ezagutzen duzue gaurreko webgunea. Hor egongo da informazio ofizial guztia. Mesedez, noizbehinka aztertu zer agertzen den hor, eh? Bai? Zuen informazio osoa hor egongo da, bale? Horretaz aparte, badaukagu baliabide, virtualak ere, egela deitzen den, webgunea erabiltzen dugu pilo bat. Ia irakasle guztiek erabiltzen dute egela, haien baliabideak, zintzilikatzeko. Gardenkiak, bideoak, liburuen estekak, ekintzak ere egiten dira, elektronikoki, testak, proiekturen bat entregatu behar baduzue ere egingo duzue egelaren bidez, aukera asko ditu eta, irakasle ezberdinek erabiltzen dituzte baliabide ezberdinak. Bale? Hori, ohitura hartu beharko duzue, egelaren bidez, lan egiteko. Horretarako, zuen LDAPeko. Erabiltzaile eta pasahitzaren bidez sartuko zarete zuen profilean eta ikusiko duzue eskuragarri, non zaudeten matrikulatuta. Kasu horretan hau da nire irakasgaia eta agertzen da, horrelako zerbait, ikasle moduan, antzeko zerbait ikusiko duzue. Eskuragarri dauden edukiak ikusiko dituzue. En castellano, no os olvidéis de consultar el perfil de GAUR, es importante, toda la información oficial en relación con la universidad está disponible en vuestro perfil de GAUR. Además, existen recursos electrónicos y uno muy importante es lo que se denomina EGELA, es una aula virtual en la que el profesorado usualmente la mayoría o casi todos utilizan este medio para poner a vuestra disposición todo el material que se utiliza para dar las clases, incluso para hacer actividades online en el momento de la clase o para entregables, etcétera. Tendréis que acostumbraros a utilizarlo. Simplemente con vuestro usuario y contraseña podréis acceder a las aulas virtuales en las que estáis, de las asignaturas en las que estáis matriculados y matriculadas. Además de eso, existe lo que se denomina Edonon, que es un entorno a través del cual podréis acceder a software que la universidad, para la cual la universidad tiene licencias académicas y que podréis utilizar. Quizás en primero no sé si va a ser algo tan común, pero en cursos superiores sí que es una herramienta útil, vale? Edonon da ingurune bat non EHUko software edo EHUk izan dituen eskubideak erabiltzeko, software erabiltzeko eskuragarri izango duzue, bale? Zer gehiago? Gradu bakoitzeko badago ikasketa batzorde bat, horrek esan nahi du graduko koordinatzaile bat dagoela, horretaz aparte kurtsoetako koordinatzaileak ere badaude eta irakasgaietako koordinatzaileak ere bai. Praktiketako koordinatzaile, laborategiko praktiketako koordinatzaileak badaude gradu batzuetan, eta gradu bakoitzeko badago gradu amaierako lanaren koordinatzaile. Eta beste batzuetan badaude beste koordinatzaile batzuk, baina hauek dira garrantzitsuenak. Zeo zer gertatzen bada, arazo akademiko bat izaten baduzue, arazoren bat izaten baduzue zuen artean edo irakasgai batekin, edo ordutegiarekin, bide errezena izango da koordinatzaile horien atea jotzea eta haiek bilatuko dute konponbidea, bale? Existe una estructura de coordinación de todos los grados. Por cada uno de los grados hay un coordinador de grado, coordinador de curso y de asignatura. En algunos grados hay coordinadores de práctica, para todos los grados hay un coordinador de FG, en caso de tener algún problema. Luego os pondré los nombres de los coordinadores y las coordinadoras de cada uno de los grados y los de primero para que en caso de necesidad podáis acudir a ellos. Es una estructura que creemos que es muy útil y muy accesible para vosotros a la hora de canalizar algún tipo de problemas, ¿vale? Hemen daude batzuk, kimikako gradurako Eneritz Anakabe da graduko koordinatzaile eta tutoreen programaren arduraduna, eta lehenengo mailako koordinatzailea da Garazi Urgoitia, matematikaren kasuan Ana Valle berriro ere graduko koordinatzailea, tutoren koordinatzailea da, eta lehenengo mailako koordinatzailea Osane Uruetxebarria, fisikaren kasuan Irene Urzelai da graduko koordinatzailea, Andoni Laseras da lehenengo mailako koordinatzailea, eta Jesus Martínez Pertiguero tutoren programaren koordinatzailea. Ingeniaritza elektronikoko kasuan, Ibon Sagastabeitia da graduko koordinatzailea, Amparo Barona lehenengo mailako koordinatzailea, eta Eneko Ortega tutoren koordinatzailea. Gradu bikoitzaren kasuan, berriro ere Ibon eta Irene dira gradu bikoitzaren koordinatzaileak, Amparo lehenengo mailakoa eta Eneko Ortega ere berriro ere tutoreen koordinatzailea. Biozientziei dagokienez, biologiako gradurako Begoña Yugo da graduko koordinatzailea eta Pamela Ruiz lehenengo mailako koordinatzailea, eta bera ere tutoren koordinatzailea. César Martín Pla da biokimikako graduko koordinatzailea eta Maier Lorizate lehenengo mailako. David López da tutoren koordinatzailea. Bioteknologiaren kasuan Ana Abad da graduko koordinatzailea eta Eider Bilbao lehenengo mailako koordinatzailea, eta Ana Abad berriro ere tutoreen kontua kudeatzen du. Sonia García de Madinabeitia da geologiako graduko koordinatzailea eta Ana García Artola lehenengo mailako koordinatzailea, eta Sonia berriro ere tutoreen koordinatzailea da. Eta bukatzeko ingeniaritza kimikoko gradurako Javier Ereña da graduko koordinatzailea, Miriam Arabi Urrutia lehenengo mailako koordinatzailea eta Asier Aranzabal da tutoren koordinatzailea. Tutoren koordinatzaileei dagokionez, badaude bi tutoretza mota. Alde batetik izango ditugu tutoretza akademikoa, irakasle bakoitza izango du gutxienez 6 ordu tutoretzak egiteko, eta bere eskuragarritasuna argitaratuta dago. Hori ezaguna izango da. 6 ordu astero. Horrek esan nahi du, leku batean egongo dela eskuragarri bere irakasgaietako zalantzak argitzeko. Dohainik dira, erabili horiek. Ez joan akademia batera. Galdetu irakasleari. Bera da, ia, edo gehien dakiena da. Orduan, erabili horrelako tutoretzak. Eta berriro ere, bere tutoretza ordutegia argitaratuta egongo da. Irakasle guztiok gaude behartuta hori egiteko. Horretaz aparte, badaude tutoretza batzuk personalizatuagoak direnak. Zuek jasoko duzue izendatutako irakasle tutore bat. Kasu horretan, erabiliko duzue tutoretzak beste ikuspuntu batetik tutoretzak jasotzeko. Denbora antolatzeko arazoak izaten badituzue, zalantza akademiko orokorra den zalantza akademiko bat badago, ze hautazko hartuko dudan hirugarren kurtsoan, edo gainezka nago, zer utziko dut, horretarako laguntza baduzue, galdetu tutoreari. Oso, ez duzue inolako arazorik izango tutorekin hitz egiteko eta horrelako zalantzak argitzeko. Eta horretaz aparte badaukagu ere programa bat berdinen arteko tutoretza deitzen dena. Horrek esan nahi du goi mailako ikasle batzuk daudela prest zuei laguntza emateko. ¿Vale? En general hay un programa de tutorías en la facultad. Por un lado están las tutorías obligatorias que cada persona del profesorado tiene que brindar a sus alumnos y alumnas. Hay 6 horas obligatorias semanales que cada profesor o profesora tiene que estar disponible para su alumnado, para solucionar cualquier tipo de cuestiones académicas sobre la asignatura que imparte. Además de eso, hay algunas tutorías que son ya más personalizadas. Cada uno de vosotros y vosotras recibiréis un tutor al cual podréis acudir para hacer preguntas más generales con respecto a vuestra vida diaria en la facultad o cuestiones un poco más generales, no tan específicas de cada una de las asignaturas en particular. Y además de eso, también existe lo que denominamos el programa de tutorías entre iguales, que funciona bastante bien en varios de los grados, en el que alumnado de cursos superiores está dispuesto a ayudar al alumnado de los primeros cursos, tienen la experiencia y vosotros tenéis un contacto con alumnos y alumnas. Entonces, quizás romper esa barrera es más, de tratar de solucionar el problema es más fácil. Muy importante, consultad el correo electrónico institucional, ¿vale? Porque toda la información oficial que salga de la facultad, de la universidad, del profesorado, os va a llegar a esta dirección de correo electrónico. La podéis redireccionar a vuestro mail privado, pero tened en cuenta que ese redireccionamiento esté hecho de manera correcta para que todos los mensajes os lleguen. Va a haber muchos mensajes desde el rectorado, desde la facultad. A mí me vais a poner una diana en la habitación y me vais a tirar dardos. Soy el que manda toda la información del alumnado. Entonces vais a recibir algunas semanas más de 2 o 3 mensajes de mi parte. No me odiéis. Oso garrantzitsua da, posta elektroniko helbide ofiziala ondo mantentzea. Berbidali ahal dituzue mezuak zuen, helbide pribatura, baina egin hori ondo, bale? Oso garrantzitsuak dira, mezu horiek. Kablerik gabeko sarea badaukagu EHU osoan, Eduroam deitzen da, eta nola instalatzen den, mugikorretan, tabletetan edo ordenagailuetan, azalduta dago, badaude pausu asko, hori egiteko, eta hemen daude, esteka bat, non deskribapena, pausuen, deskribapena agertzen den euskaraz eta gaztelaniaz. Gero, aurkezpena zintzilikatuko dugu eta estekak, erabilgarriak izango dira, bale? Hay una red wifi disponible en toda la facultad, funciona bastante bien. La manera de instalarla en móviles, tabletas u ordenadores, se describe, en estos dos, enlaces que estarán disponibles. Horretaz aparte, informazioa gehigarria behar baduzue, saiatu bilatzen gure webgunean. Ia-ia dena dago gure, fakultateko webgunean. Eta sare sozialetan ere bagaude. Asteko, ekitaldiak, argitaratzen dira hor, eta, hor bagaude. Horretaz aparte, kampusean badaude ere beste zerbitzu batzuk, liburutegia oso garrantzitsua den lekua da zuentzako, ikasteko eta liburuak hartzeko, kirolaren zerbitzua ere badago, kampusean, orientazio zerbitzua eta desgaitasunak dituzten ikasleentzako, arreta zerbitzua, zein, arreta psikologikoaren zerbitzua ere badago. Badago beste programa bat, EHUn, entzute eta erantzute sarea deitzen dena, gu, hemen gaude kide batzuk eta, arazo psikologikoren bat edo arazoren bat, elkarbizitzako arazoren bat izaten baduzu edo, arazo ekonomiko bat izaten baduzu eta beldur bazarete hori esateko, badaukagu marka bat, non irakasle batzuk edo ikasle batzuk prest daude laguntzeko eta, guk bilatuko ditugu bideak, horrelako zerbitzuetara, joateko, bale? Enplegu zentru bat eta SAESIT zerbitzua ere badaukagu, haiek kudeatzen dituzte praktikak eta Speak, laborategia ere badago hizkuntzak alemaniera, ingelesa ikasteko. Eta, con esto ya llego hacia el final de.